Ekin eta Lierni, edifizio edo bloke berean bizi zareten nauzokideak zarete. Badira hilabete batzuk zuen etxe azpiko gazte lokalean astebururo berandura arte zarata gehiegi dagoela. Ekine, zuk gazteen kontrako salaketa jarri nahi duzu. Lierni, zu ez zara horren aldeko. Ekin eta Lierni, edifizio edo bloke berean bizi diren nauzokideak dira, eta badira hilabete batzuk beraien etxe azpiko lokalean, gazte lokalean, astebururo berandura arte zarata gehiegi dagoela. Ekinek gazteen kontrako salaketa jarri nahi du, baina Liernik ez du uste egin manten. Baina ezin